jaurlaritzari txosten bat eskatu zion. Erregimen frankistak CNT-ri lapurtutako ondarea baloratzeko asmoz. Txosten honek 30.000 milioi pesetetan estimatu zuen. Gaur egun, jabego zehatzen epaien zain gaude. Itzuleren konfiskatutako ondarea ez baita osoaren 10% heltzen. Nazio Batuen Asanblada Orokorrak onartutako 60/157 ebazpenak giza eskubideen inguruan lehentasunak zehazten ditu. Horien artean, jasandako kalteen erreparazioa zehazten da. Nazio Batuen kontariak frankismoaren krimenen egoerari buruzko txostena egin zuen. Horretan, argi adierazi zuen konfiskatutako ondasunak itzuli behar zirela. Baita bere egia, justizia eta erreparazio eskubideak. Ez du soilik Espainiako estatua erantzule egiten, autonomia erkidegoei deia zuzena egin die ebazpen hau betetzeko. Estatuak dio errotatiba Eusko Jaurlaritzak egin zuela, berak ez litzatekela honen erantzulea. CNT del Norte egunkariak eguneko 15.000 ale inprimatzen zituen. Testinguru politiko horretan, CNT ez da Eusko Jaurlaritzaren parte. 1937ko otsailaren 23an, El Noticiero Bilbainoren errotatiba erosi zuen, 1.000 milioi peseta bat ordainduz. CNT del Norteren tirada xurtatzeko asmoz. Hala, adierazten da protolos fitxategian erregistrutatuko eskritura publikoan. Gure ustez, Eusko Jaurlaritzak konfiskazio honen erantzunkizuna hartu behar du. Agirre lehendakarien gobernuak egin baitzuen. Gaur eguneko Jaurlaritza honen oinordea da, euren hitzetan. Eusko Jaurlaritza hau behin eta berriz oroimen historikoaren dagoela dio. Biktima guztien eskubideak aitortu behar direla. Horrela izan ohi da zenbait kasuetan, baina ez du CNT kontutan hartzen, legezko den beren aldarrikapenerik kasurik ez egiten. Egindako batzar eskakizunei ez du erantzunik eman. 2015an Eusko Jaurlaritzari batzar bat egiteko eskatu genion. Oraindik erantzunaren zain gaude. 2015ko azaroako 23 Euskal Jaurlaritzari lehenengo batzara eskatzen zaio. 2016ko apirilako 27 beste batzar bat egiteko eskatzen da. Informazio garrantzitsua helaraziz. 2017ko martxoa Gogora institutuari informazio bidaltzeko eskatzen digute, egiten duguna. 2017ko apirilaren 3an eta urriaren 24an berriz batzarteko eskakizunak egiten ditugu. Gaur egun arte, Jaurlaritzaren erantzuna isiltasuna izan da. CNTek berea dena eskatzen du. Oso bitxia da EAJok eta Jaurlaritzak euren ondasunek itzulpena eskatzea. Parisen dagoen Cervantes etxea gure ustez erabat zuzena dena, baina CNT sindikatuarentzat ez dugu hauen erantzunik. Euskal Herritar guztien gobernuak, Espainiar estatuak egin duen moduan jokatu du. Epaitegira joaten behartuz,